pasetik eskatu ziguen garun paralisia zeukaten pertsonei laguntzeko. Garun paralisia daukaten aurrek, daukaten arazo askoren artean, bata da ez daukatela bere gorputzaren mugen zentzua. Katxarrito jungo zen, ume baten beso nedola, eta hori mugimendu bat jasotzeunen, ba, bialiko jo mugimendu azelerazioa hemengo katxarrito batei, eta hori ba, argia piztuengoa intentsitatea segun azelerazioa zenbatekoa da. Horrela, ba, garunean behar diren konexioak eta sortzen dira, eta feedback hori ba, barneratu egiten dute. Materialak eta nahiko merke dira, adibidez, prozesore honek 3-5 euro tarten baliou, hemen daukan kargadorea bai 3 euro edola. Erabili genuen irizpide bat da alik eta irekiena izatea.